esaten dozku. Aurpegia izan behar da hori esateko. 210.000 langiletik gora, personatik gora, dagozenean Euskal Herrian langabezian. Eta Eusko Jaurlaritzak, ontxe, bai, Osakidetzan, 5.000 lanpostu suntzitu da benian, urte hauetan. Zorizionak eman beharko dautzegu, ganera beraien buruak gestore ontzat hartzen da benei. Prekarietatea, bazterketa sozialaren eta miseriaren gestore onak dira.